eta isil-isilik egoten zarete lau orduz. Gaur, azkenean, Andonik, ahoa zabaldu eta zera esan du. Jo, aspaldian ez dago obra honik. Jubilatuta irriparretik ezin leike erretira, ta begira da luzatzen dugu, luzatuaz urrutira, nahikoa horra izan ditugu, behartzenaren neurrira, baina bilbotar batentzat igual San Mames ere gutxi da. Lau urteotan dena aldatu zaigu Andoni Koitabe, hor Iberdrola ta hor San Mames, geure kontu eginak daude, guretzat ziren zerbitzu denak, berriz hor errekan grabe, igual geratu kurako duzu, bape pentsiorik gabe. Arestin Anton ta Gilen aiek astuaz doaz igia, gaur Iberdrola eta San Mames neretzat ze itxusia. Lehen lanak lana sortzen zuen da, lanak bazuen grazia, ta orain lanak zer sortzen du ba, gutxiren irabazia. Ibaia dugu beti aurrean, baina ezin dugu igaro. Iria gero ta berriago, gugero eta zarrago, dena gero ta garestiago, gugero ta pobreago. Dirudienez urbanismoa pertsonen gainetik dago. Gertaliteke urbanismoak herritarra zapaltzea, gertaliteke dorrea jausita nervioin itzaltzea, tapoiatuan apoiatuaz gertatzen da gastatzea. Urrengo obrak izan behar luke Barandilla aldatzea. Guk euskaldunan lan egin gendun, zerta hori bihurtzeko. Orain lujoa ezarri dute, ja orube bak
bakoitzeko. Oin zorrotz aurre geratzen zaie, diruak biderkatzeko. Mugituko aldira gazteak, zorrotz aurre egiteko. Ni etxipenez jarria nago, aurreko horri begira. Itxura soila sartu baitute, lanak berez zun abida. Gaur eguneko obra haundiok, eskaparateak tira. Gero kristal bat apurtu ezkero, kejatu egiten dira. Nun daude lengo traineruak ta, nun daude lengo sardinak, nun daude lengo anguleroak, eta lengo urzikinak, nun daude lengo farolaiek, kandil batekin eginak, lau txikitero bakarrik gaude, garai bateko berdinak.